jarraitu zuen. Bai, Isabela gaiztoa joan duen betiko, eta I beti enekin egone naiz, biok bakarri beti. Eta bezperan bezala, musu bat eman zion begietara. Orduan, Teresak sinetzi zuen. Haren negarra etzen atertu, baina zorioneko malkoak izurtzen zituen orain. Bihotz beteegia lasatzen zutenak eta gizonak besoetan hartu zuenean etxera eramateko. Burua tinkatu zuen arenaren kontra eta azkenekotz. Gau ilunean agiri den artizarra, irribarren bat egin zion bere negarren artetik, eta eskua iragan zion lastanduz biloetan. Aita besoetakoak berari egiten ohi zion antzera. Isabela egiaz joanik zen, neskamea baizik ez zuten aurkitu etxean. Oraindik nagusiaren azarrearen beldur baitzatekeen, ezer ez zien esan, baina begirada gaizto bat eman zien biei eta sukaldean sartu zen berehala. Haiekin agitu nahi izan ez balitz bezala, izurrite batek joak izan balira bezala. Hainbat hobe, pentsatzen zuen etxeko jaunak, eraziak biharko usten baditu, orduko baduket jardespen bat gerturik. Teresa besoetan ohera eraman zuen. Ohean eratzan eta amultzuki lastandu zizkion oraindik gorri eta bero seduzkan matrailak, eta hitz kontsolagarriak esaten zizkion ahapetik. Baina kontsolaturik zegoen jadanik, ereti baten buruan, gorputz eta gogoaren nekadura, edo aita besoetakoaren lastanarinak zio zirela, lokartu zen Teresa. Gizona oinpuntetan atera zen gelatik, gau hartan etzen itzuliko, lo egin behar baitzuen Teresa gaixoak. Baina orain bazekien segurtasunekin gau guztian aurraren ametsetan egonen zela. Haren amets erneetan aurra zegoen bezala, gau hartan ere ez zuen lorik egin. Bueno,